Giorgio de Bai. Irigazte txobi. Neurrien mutikua, neurrien da beratzen zen. Zenbat urte egiko zen duzen zuk orduan, Nik Marcos? orduan beratzi bat urte Beratzi urte egiko. edo. Eta bitxuritzik ekarri zen du esan, ez da? Oinez, oinez. Oinez. Ez da, makala. Otsantzion oin gondur da torre ginen. Otsantzion aile ginen da. Da, urkio laino behu oinak ebago mutikue. Da, ni erruen da ahatzen usten digelde dut zonaitzen. Bai. Iribizioi usten digelde. Eta bustanetik ez dute zetako? Da, bera gobitutu. Bera, Da, hobeto, hobrien, sokate. Ja. Ni erruen zonatik. Claro. Bera berez, ez da? Idi egiten indarragaz. Urkio laino ginen da, unazkero txabe jungo ginen ebago. Goxaldi da jo ginen, txas. Zenbet ordu guztire? A ver, bia Guztire... Egun osoa. Egun osoa eta gabe. Gabe, ba, honek urte, zeu. Eberde, eberde, urte du, Urten da gero doga, mia, euskal duzen. Ba, goxaldien, Bai, bai.